ez dakit ni feminista bezala, oso garrantzitsua da, bai, egunero egiten duzun, eguneroko gauzetan, edozein gauzetan badago zure feminismoan. Osea, ez dela bakarrik gauz handietan jartzea baizik eta zuk nolakoa den zure bizitza. Jende guztiarekin, bai emakumeekin, baita ere gizonekin, zure bizitzan, zure jarrera eta hori eguneroko lana da. Eta niretzako eguneroko lana hori oso garrantzitsua da, baita ere mundua aldatu nahi baldin badugu. Nik uste dut biak. Batetikan basean behar da pentsamendua izatea, eta gero ekintzan ere bai egunerokotasunean nik uste dut hori pausoka bai pentsatzea fundamentala da, funtseskoa, baina bai ekintzetan ere nik uste dut bai gizarte honi buelta bat emateko poliki-poliki bakoitzak alduen neurrian, ez da gauza handirik egin behar, baina bai zerbait beharrezkoak dira biak, nik uste dut osagarriak. Niretzat, feminista izatea berdintasunaren alde jokatzea da, eta beraz uste dut pertsona guztiak feministak izan behar garela, eta berez, zerbait egin, bakoitza bere moduan edo alduen heinean eta bidean. Batzuk aktivismoaren bidez, gauza gehiago egin dezakegu, eta beste batzuek, haien bizitzetan izan daiteke, bai etxean, bai kanpoan edo familiarekin. Uste dut, pausoak eman behar ditugula pertsona guztiok feminista edo feminismoaren alde, eta berez, berdintasunaren alde jokatzeko. Ni uste dut, azken finean emakume, ez dakit guztiak, baino askok, modu batean edo bestean, ez dakit violentzia, baino bai ezberdintasunak nabaraitzen ditugu. Eta uste dut nire kasuan emakume askok bezala. Hori ez du esan nahi indarkeri igual potenteak edo, baina azken finean emakume guztiak, emakumeak izaten garelako, bai ezberdintasun horiek nabaritzen ditugula. Emakume bezala, nik uste dut badugula pixu bat, emakume guztiok orokorrean jasotzen duguna, batzuk esango dira maila handian indarkeriak, eta beste batzuk esango dira poliki-poliki gure elkartean jarrita daudenak, adibidez lan egunerokotasunean, desberdintasunak normalizatu ditugunak, eta bai hor daudela, eta nik uste dut hori emakume guztiok konturatuta batzuk gehiago edo konturatu gabe, bai badugula hori jasan beharra, edo jasatzen dugula. Jasan beharra ez da hitza, da jasatzen duguna. Eta bai, nik uste dut baietz aldatu behar dugu hori. Esan dezaket indarkeria fisikorik ez dudala jasan, ez nik eta ez nire inguruko lagunak, familian eta ez dugulako bizipenik izan, baina bai uste dudala eta ez dut uste, baina hola da, sistema patriarkal eta matxista batean bizi garenez, berez, bai emakume guztiok eta baita anitza garen pertsona guztiok nola baiteko indarkeria jasan behar dugula ez, jasaten dugula. Kaixo, egunon, aurrera? Bai, gozaltzen nago. Prestatzen hori pilates klasera joateko, eta hori, kafetxo bat hartuko dut, eta bagoa, klasera. Pilates klasera joaten naiz astearteetan eta ostegunetan.
Eta beste egunetan, gaur hori altzatzen naiz 7:30, pilates klasera joateko, eta gero ja lanera. Eta nola da pilates egitea goizeko orduetan? Batzuetan gogorra egiten da, baina egia da bestela ja egunean zehar ez daukala aukerarik pizka bat kirola edo egiteko, eta ja hasten zara eguna beste modu batean. Bai. Sartuko dut hau hemen. Hala, guazen. Guazen. Gua ate joka aize hotza gorputza zeharkatu diguia da, baina oraingoan ezberdina da. Oraingoan zerbait Egunon! Barrura. Non. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren gordailua jarriko nuke. Limoi ondo bat gazia eta gero eraiki etxeko ataria. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren. Ni orain banoa kotxaren bila, Bale. unibertsitateko gauzak hartzeko, eta... Bale, geratzen, itxoetik dizugu. Bale, etortutan dator. 9:00 etortzen. Barduan itxoiten. Eta gero ez dakit ze atxo hitz egin nuen Jonekin, eta esan zidan pixko bat gaiztorik zegoela. Irune? Ez dakit ez Jon. Ez dakit etorri behar den, ala ez, bira. Baina bestela joan behar zen unibertsitatera, ez? Bai, baino ez da etorri behar. Eta Davidek esaten du, Joten dela? ea zerbait behar den unibertsitatera joan baino lehen. Baino Ez, jazta guztia prest. Kargatzen dugu kotxea eta listo. Bueno, listo, bani banoa, vale? Ondo. Ikusiko gara orain. Ale, agur. Mila esker. Bueno, Ana. Agur. Aio! Ja, hemendik, begira, hau Irune da. Egunon, Irune. Egunon guztioi. Jarrika ja.
Bueno, ja, gindu ditu, ja, gauza pilo bat, ez? Goizeko orduetarako hainbat gauza, ez? Bai. Ba. Zer modu, zer zen? Ondo? Bai. Bai. Zer baita? Bai, batxo. Niri pizke paso, Ah, bai. Niri hona, ez? Bai, bai. Vale, pues orain Lucia etorriko da, vale? Hau... Vale. Eta gondatu naiz ez genuen atera karpa. Ez, baina, bueno, orain aterako dugu. Kosta nada. Igual jaten gara ateratzen orain, ja... Igual hola, ez? Arrastratzen dugu? Sí. Bai. Aquí, ahí. Ay, espera. Igual esto. Ay, está aquí. Bai. Bueno, neskak, ba, ni ba, no? Vale. Ba, gero, ba, pasa nire telefono zenbakia eta... Eleko eguna intenso, ez? Ale. Aio. Pues a ver. Ba, prestatuko dugu maila. Bai. A ber, jarriko ditut, a ber. Dena den euria baldin badago guztitzen dira, atzekaldean Hori, jarriko eta ditugu. jartzen ditugu material preventiboa, hori, ba, jendea pasatzen denean kaletik, pues hartzeko. Badakite... Doakoa dela, Bai. Eta askotan kanpoan ez badago eta bukatu baldin bada, gu ez gara konturatzen eta joten dute atea eta sartzen dira esatu eske kanpoko mailan ez dago materialik. Orduan ematen diegu eta baita ere ateratzen dugu, berriro ipintzen dugu. Egia da, kale bitxia da eta ikusiko duzue oraingoan daukagula ondarratxoa lotuta. Eske etxetikan norbaitek hartu ditu bi edo hiru aldiz, orduan azkenekoan erabaki genuen ez da itxurakoa, baina jartzea lotuta. Ai, beste aldera. Beti egote, honen. Bai, eta gero Itxita jartzen... dagoenean arratsaldetan ez, baina goizeko 9:00 ordu biak artera egoten da materiala hemen. Baita ere ez da bakarrik materiala, baizik eta informazioa ere bai. Eta gero proba egiteko, non egin dezaketen. Gure txartelak baita ere. Gure programak, astean zehar edo 15 aldian zehar, balin badago, adibidez, orain izan da. Ekitaldiren bat edo, bai hartzen dugu hemen. Eta gaur da, hori, urriak 20an, bueno, pasaden igandean izan zen Giba Froga Azkarraren egun mundiala. Eta gaur, hori, gero, bueno, Luzia ikusi duzuen bezala, Luzia joan da unibertsitatera, bale? Hori, jende gazteendako, hori, froga egin aldutela, bale? Eta orduan jarri dugu gaurkoan, jartzen dugu, hori, Froga Azkarraren eguna. Eta hori orain begiratzen dut, hori korreoak, baita ere mezuak baldin badaude mugikorran. A ber, orduan, switch egin duzu Davidekin? Ez, atzo gauean bidali zidan WhatsAppa.
Bale, eta badagoela guztia prest? Bai. Pues a Nostuta ver. eta sartuta. Vale, pues a ver. Baina zen gara pixka bat. Eta non daude hemen guztiak? Bai. 250 bat. Hori, bihar hori. joan behar gara da karpa, unibertsitateko karpa eguna, egiten dutela festa, orduan han egongo gara, eta prestatzen ditugu tarjeteroak, bai? Eta hemen barruan badaude lubrikante eta kondoia. Eta gero jartzen ditugu txartelak, zeren hau da festival kanpaina deitzen dioguna, eta Nafarroako Gazteriaren kontseiluan, kontseiluarekin batera egiten dugun kanpaina da. Eta gero, jendeari errezago hurbiltzeko edo gaztediari errezago lehen kontaktua egiteko erabili dugun formula da festival horretan, segun ze talde dauden, beraiek abesten duten taldeak bereien esaldiak aztertzen ditugu eta hortikan ateratzen ditugu abestien esaldiak hori. Ateratzen ditugu esalditxoak, berdintasuna, errespetua, sexualitatea, erotika lantzen dituenak. Orduan ateratzen ditugu baina beti ikuspuntu positibo batetik. Ez dakit berritzarrak. Adibidez bihar egongo da talde bat berritzarraren bersioak eta egiten dituen taldea. Orduan hemen atera dugu, adibidez argia profitatuz amets bat idatzi dut. Berritzarrak eta da oreka. Orduan ateratzen ditugu horrela, esaldiak. Orduan hau da baita ere, hurbiltzen direnean eta zure gustokoa dituzun taldeen abestiak, esaldi politak ikusten baldin badituzu, hartzen dute. Gustoko dute, erresagoa da, hortzean baino, eta bestalde mezuak ere beraiei mugitzen diete baita ere. Orduan, eta hau prestatu behar dugu, gero, jaitsiko gara eramatera eta dena prest jartzeko. Bihar da karpa, goizeko 9:00 hasten dira karpan, ez dakit? 10:00. Eta egun guztian, orduan gu egongo gara, egin dugu bi talde, eta egongo gara hemendikan joango gara, naiz eta gaur eraman material guztia, bihar bai egongo gara bertan, informazioa ematen, aholkatzen, materiala ematen, eta egiten dugu horrela. Ez dakit zergaiti daude han. Orduan ez ditu egin, begira hau badute. Zegoen bat ez zuena. Baina badaude. 250 Vale, pues ya está. Atera baziren, 250 tarjetero zeuden. Eta ez dakit, nola jarriko ditugu? Lehenengo zailkaltuko ditugu, eta gero poltsetan, beti bezala, ez? Badaude poltsak. Hori da, ez dakit además, gelitzen diren. Eta orduan, eta gero, tarjeteroaz, joango nahi zartzen poltsetan? Orduan, hau. Lehenengo barandu behar dira, Hemen gaude, komian gaude, bakoitzak gure personalitatea, gure bizitza, hasi ginenetik, eta begira elkartu gaitu, eta hemen gaude, hirurak gaudenak orain, lanean, hiru belaunaldikoa gara. Ni 50-koa, zu 40koa, eta Lucia 30koa. Eta begira nola bizitza jarri gaituen, ez? Belaunaldi hiru desberdinak, baina gure nexoa edo puntu komuna, desde luego, argi dago. Ni ez dakit, ni pertsonalki, kontaktuan edo harremanak ditu batzordearekin, 22 urte nuenean, 20 urte pasa dira. Ni hasi nintzen, egiten den dueloko tailer batean, niretzako oso importantea izan zen, eta han
hori batzorde hau komik ezagutu nuen. Eta handik aurrera, betidanik laguntzaile bezala egon naiz, batzuetan implikazio gehiagoarekin, besteetan ez, baina beti erlazioa mantendu dut. Eta niretzako, adibidez, komi oso garrantzitsua da nire bizitzan. Asko ikasi dut hemen. Orain hasi nintzen laguntzaile bezala, eta orain langile bezala. Eta bai, nire bizitzan badu garrantzia handia du. Ez dakit. Baina zure alderantziz begira, zarrena naiz, baina gazteena naiz talde honetan. A ber, zan nahi dut. Bai, zuk ez diozun bezala ni hasi nintzen borondate lanean, orain dela 5 urte, uste dut, hasi nintzela, eta begira, joan den urtean, azkenean, begira, egin genuenean formakuntza osasun teknikari sexuala bezala, elkartu ginenean, eta, nik lanean beste moldu batean lan egiten nuen, baina ez nuen implikazio hori, eta gero hasi nintzenean, orain dela urte bete lanean, ez? Baina, zu lehenago zaude... Bai, baina esan nahi dut, sartuta langile bezala, eta ja ikusten duzula, niri ere aldatu dit asko, eta ikasi dut pila bat, eta egun da hemen ikasten duzu, oso aberatsa da. Eta esan nahi dut, bide desberdinetatik, baina gure nexua komi izan dela, eta, eta osasun sexuala. Eta osasun sexuala. Eta sexualitatea, famili bat gara, nik uste dut, berezitasun hori baduela komiak, famili bezala zaintzen da, baina denon artean ez langilea bakarrik, junta, direktiba, baita komiren inguruan dauden guztiok, guztiok gara. Guztiok bat gara, eta horretan, oso aberazgarria da, eta eskertzekoa baita ere, eta aukera ematen dizu, eta, hori, jartzen zait, hileak, oso lana da alde batetik, batzuk esaten dut, lan egiten da, baina hori, baina lan polita. Oso gustora egiten duzunean, gainera motibatuta zaude, hori egiten duzunak beharrezkoa dela, eta bai. Eta eskalera alik eta aldapatxuen eta azpiak atxeden Kaixo! Kaixo neskak. Ondo, begira hemen orain Estefirekin, hori galdetu digula zergatik gauden hemen, eta kontatzen ari nion pasaden igandean, urriak 20, Gifrogaren egun internazionala izan zela, eta beraz, Iruñean alde zaharreko kaletan izan ginen frogazkarra egiten, eta gaur unibertsitatera etorri gara, ze uste dugulako gazteriari hurbildu behar diogula, bai froga, bai diagnostiko goiztiarraren importantzia, material preventiboa eta bestelako informazioa, aholkularitza. Beraz, ardezakezu nahi duzuna. Hemen daukagu konkanpainak egin zituen tarjetero hauek, bai poltsikoan, motxilan eta eramateko badaukazu preservatiboa eta lubrikantea. Unibertsitatera etorri gara, guretzako oso importantea da gazteriara, bai frogazkarra eta informazioa aholkularitza hurbiltzea. Pasaden 2017ko datuak, ze badira dauzkagun azken datuak, eman ziren diagnostiko berrien 151ak 25 urteko baino gutxiagoko pertsonetan eman ziren. Beraz oso pertsona gazteak badira kasu berriak ematen ari diren pertsonen artean. Orduan horregatik guretzako oso garrantzitsua da, bai gaur hemen, bai bihar karpan, jakitea giba dela, guztion gauza dela giba, eta importantea dela bai saihestea, eta bai arrisku praktikak mantendu izan baditugu, hau da, preserbatibori gabeko penetrazioa, frogazkarra egitea.
Orduan, ikus dezakezuenez material ezberdinak ekartzen ditugu, batez ere giba edo frogaren kontuarekin edo kontu inguruarekin informazio gehiago transmititzen dutenak, eta hori, gaur goizean egia esan eta gainera transmititu digutenez oso beharrezkoa da hona etortzea. 13 froga egin ditugu, hori kopuru oso altua da, eta ahal izan ezkero gehiago egin bar genituen. Beraz, gu errazten dugu gure lokalean egitea, uste dugulako baita ere, ambientea, intimitatea eta hola hobe, zaindu aldezakegula, eta horregatik, hemen gara, eta hori da gure kontua. ¿Qué te han preguntado? Pues nada, me han visto aparecer y un poco flipadas y les digo, ¿tenéis material? Y me dais de sabores y de la campaña, de la campaña no, y están preparados para mañana, para la carpa. Para mañana. Y de sabores, pues que tampoco, pero al final me dice, bueno, sí, llévate esta caja. Me dice, están los de las cajitas de cartón, que eso es muy bien, entonces me ha sacado Irune en la caja completa. Muy bien. Me dice, llévatela así y ya está. Pues entonces, muy bien, pues las ponemos, sí, pones aquí y estos los ponemos ahí. Sí, ¿no? Porque así si sobran ya te los subes en la misma caja. Pero ahí, más bonitos. Así... No, más monos, más monos. Sí, más monos. Pues entonces saco, ¿no? Y verás como antes. Hola, ¿qué tal? ¿Queréis que os contemos un poco o qué hacemos aquí? ¿Os han contado ya? Sí, bueno, ya tenemos una idea de quiénes sois y todo eso, porque somos del taller feminista. Vale. Entonces claro que nos conocemos. Conmigo personalmente no, pero... ¿Y qué tal? ¿Ya todo preparado para mañana? Sí, acabamos de estar además en el recinto de la carpa y todo eso y bien. Vale, muy bien. Pues mañana también nos veremos. ¿Estaréis vosotras en la mesa? Sí. ¿Os toca algún turno? A la mañana iré yo. Nosotros vamos a estar de 11:30 a 4. Y luego de 7 a... en la reunión que tuvisteis ya sabíais un poco los horarios, ¿no? Que íbamos a ir así como para hacer entre tanto, así que pues mañana nos vemos. Y aquí lo que queráis coger, y mañana también llevaremos más material, así que... Vale, guay. Egiten dugun froga, hemen gure batzordean, froga askarra izengabekoa, konfidentziala eta doakoa dela. Hartzen ditugula nolabaiteko datuak alde batetik zein izan den pertsona horren arrisku praktika, zergatik egiten du froga, zergatik etortzen da gure gana, beste aldetik ze informazioa dauka eta ea dakien nola transmititzen den giba, beraz nolabaiteko hezkuntza egiten dugu baita ere honen inguruan, eta gero guretzat oso importantea da pertsona hori planteatu izan du erantzuna positiboa baldin bada ze egingo zuen, zeintzuk diren bere kezkak, nolabaiteko laguntza izango duen bai familia lagunen artean, eta bestaldetik baita ere erantzuna negatiboa baldin bada ze egingo luke, ez? Igual bere sexu harremanak nolabaiteko buelta bat emango dion, arrisku praktikak ez izateko, material preventibo ezberdina erabiltzeko eta hola. Orduan hartzen ditugu datu horiek eta gero egiten dugu froga. Froga etortzen da hori paketotxo hontan, froga bakoitza berea da. Eta, esan dugunez, listuaren bidez egiten da eta 20-30 minututan daukagu erantzuna. Positibo ateratzen bada, odolan analizi batekin testatzen dugu. Gure esperientzian esan dezakegu guztiak positiboa izan direla testatu egin ditugunean, eta negatibo bada eta listo. Ikutsiko dugu zaian baten bat. Adibidez hori, hau da gaur egin dugun froga bat, eta ikusi aldenez, atera da lehendabiziko markatxoa, esaten diguna froga ondo egin dugula, eta hori, muestra ondo hartuta dagola, eta ez da bigarren markatxoa ateratzen. Bigarren marka ateratzen baldin bada, esan nahi du, gibaren kontrako antigorputzak antzeman dituela froga, eta beraz positibo dela erantzuna. Eta bakarrik da, ahoan sartu makina eta... Bai, hori da. Ikusi dugunez, ahoan sartzen dugu, hartzen dugu listu pixko bat eta ikusten dugu. Ze listua ez dauka giba transmititzeko biruskarga, komeni den biruskarga, baino bai antigorputzak. Beraz, ikus dezakegu ea positibo den listuaren bidez, eta baita ere odolaren bitartez.
Mira, egia da emakumeak, preokupazio gehiago izan aldugula, baina gure esperientzian esan dezakegu emakumea gure batzordera etortzen direnean, batez ere, bai bere seme-alaben kontuetaz galdetzeko etortzen dira, edo bere bikotearen zerbait galdetzeko, eta ez hainbeste bere sexu praktiketaz eta beraiek egiten duten edo mantentzen dituzten harremanetaz. Datuetan ikus dezakegu egia dela gizon gehiago izaten dutela giba, emakumeak baino giba hartzeko momentuan ezberdintasun oso interesgarria gertatzen da. Gizonen artean ematen diren diagnostiko berriak beste gizonekin sexu praktikak izaten dituzten gizonen artean izaten dira, eta behin bateko topaketetan. Eta emakumeen kasuan ematen dira bikote egonkorretan eta heterosexualetan. Beraz, gu emakume bezala gure bikote egonkorretan sentitzen dugu segurtasuna, konfidantza, askotan ez da hain segurua, ez? Eta hori datuak erantzun, hola erakusten dute, eta gainera hori emakumeen artean 98%ak izan dute holako transmisioa. Beraz, egia da, bai kezka gehiago edo gure harremanei importantzia, ez dakit, kezkak edo, igual gehiago espresatzen ditugula, baino gero, sentitzen dugun segurtasun hori, igual planteatu beharko genuke, ze preservatiboa edo bestelako material preventiboa gure harremanetan erabiltzea ez du esan nahi, gure bikotea maite ez dugula, gure bikotean ez dugula konfidantzarik, baizik eta gure osasuna zaindu nahi dugula, eta hortan gaudela, ez? Beno, neskak, agur, mila esker, agur. Hombre, kaixo, zer moduz? Ondo? Bai, bukatu duzu, gaur unibertsitatekoa? Bai. Zer moduz joan da? Oso ondo, oso ondo. Bai, jende asko pasatu da? Bai, bueno, bale. Eguraldi txarra izan duzu, ez? Zaudela hemen eta ez. Komian? Bueno, begira, hortik onera. Hau da nire lana, hau da nire lokala, hemen egiten dut baita ere lan, komiarekin konpaginatzen dut, eta hemen gaude, kale berberan, partekatzen. Eta, bai, sartu. Ongi etorriak. Begira, hemen da madamat, 5 urte lanean, eta, ikusten duzuenez kale hau Erromes pasabidea da, eta, aprobetxatuz Erromesak ere behar dutela txoko bat nasaiak egiteko, hemen nago kokaturik, eta bestalde Iruñarreko jendearekin ere bai egiten dut lan. Eta nahi baduzu, erakutsiko dizuen nire txokoa, eta galdetu nahi duzuena. Lehengo gunean nire buruari egin nion galdera bat, zenbat jenderekin nire eskutikan jende asko pasatzen da hemen, egia esan eskerra honekoa da beraiek ipintzen duten konfiantza, baina eta komian ere jende asko pasatzen da, eta egunean zehar egiten dut erreflexioa, esaten dut zenbat jenderekin. Orduan, batzuetan, adibidez orain oporrak eskatu ditu da bezala, egun batzuk behar ditut egun bat edo bi jendeare pixka bat ez urrutiratu, baina bai behar du niretzako denpora, ez jendearekin egoteko, bakardade hori, baina bakardade aukeratua, pixka bat posatzeko, bai. Bale, mila esker, Zuei bikote, venga, berdin, eskerrik asko guztioi. Agur. Aio. Agur. Bikoitzak